Kaixo eta ongi etorri elkarrekin saiora. Behin baino gehiagotan aipatu dugun bezalak, etxean edo kanpoan eskaintzen du laguntza euskal gizarteak. Ikusi dugunez, voluntarioz beteta dugu herria eta gaur hori hala dela ere erakutsiko dizuegu eta horretarako erabat ezberdinak diren bi komunitate aurkeztuko dizkizuegu. Ezkutuko ekonomiak izen asko ditu, murgildua, beltza, irregularra, ñabardura askorekin. Jarduera ekonomikoaren zati hau ez da estatistika ofizialetan agertzen, protagonistak eta emaitzak ez direlako deklaratzen. Gaur iruzur fiskalaren atzetik ibiliko gara. Bestetik voluntario talde batetik hasi eta egun enpresa soziala den Emausko trapuketariekin ere izanen gara. Elkartasuna euren bizimodu egin dutelako horiek izango ditugu beraz, gaurko protagonistak. Gipuzkoako Foru Aldundiak zerga iruzurraren aurkako aliantza bultzatu du lurraldeko gizarte antolatutako eragileekin. Ekonomia arloko 6 erakunde eta elkartek sinatu dute hitzarmen Aldundiarekin eta helburua zerga iruzurrari aurre egitea da. Bestetik, Amaia Olaberri eta Luzio Tabar ezagutuko ditugu, elkartasuna oinarri dutela, Emausko trapuketarietan egiten dutela. Iruzurren aurkako borroka legealdi hasieratik definitu gendun gure erronka estrategikotako bat, gure helburu estrategiko bezala. Eta behin helburu bezala definiuta, lehenengo gauzaen berdana da apustu sendo bat. Guk apustu sendo bat egin deu, bai inbertsio personatan, esan gendun jende gehiago inkorporako gendula, 45 persona gehiago, eta ja 26 bere lekuetan daudela nien, eta teknologi jenei inbertsio importantiek ditugu. Hori dana, baita ere kontuen izan da, gu ez gehala, gu bakarrik ez gehala gai izango, olako erronka bat aurre ateatzeko. Orduan, hasieratik garbi eduki dugu elkarlana beharrezko ezala. Elkarlana zertan, proiektu bertan bai, beste lurraldekin proiektu, iruzurren aurkako proiektu oso senduek eta urte bat baino gehiotako proiektu importantiek egin ditugu, eta hezkuntza aldetik kultura danez, hemen oinarri oso garrantzitsua iruzurren aurkako borrokan, baita ere hezkuntza aldetik beste lurralde eta oantxe esportatu dugu. Eta administrazioekin egin deuna, instituzio publikoekin egin deuna, kasu honetan baita ere sektore pribatura jungea. Sektore pribatura jungea eta egin deuna da benetan, dagoeneko, hau da, legealdien damazkiun 2 urte hauetan, ja elkarlanien aigean gauza bat, irudikatu edo forma eman. Forma eman elkarlaneko akordio batekin. Eta nire ustez oso garrantzitsua da bi gauza horiek. Alde batetik gure apustua eta bestaldetik garbi edukitzea gu bakarrik ez gehala gai eta beharrezkoa dela elkarlaneko sare bat osatzea. Budoko nita beste bazkide batek gestori baten azpeitian. Gure lana da gestori lana egitea eta gero kalkuloritza fiskala, laborable eta kontablea. Urteten foru aldundio ogazuna beak egin duela eskaera egin zuela, nahi zuenen hitzarmen bat egin, erakunde ezberdinekin, pixkari iruzur fiskalari aurre egiteko. Gure gizartean dago pixkat, dana dakigu iruzur fiskala oso barneratuta. Eta gu egia zen, bai guk kolegio administradorezek eta gero beste aguatuak eta ekonomistak eta autonomoekin, holako jendeakin asko egiten du lana. Eta guk badakau aukera bat, pixkaten iruzur fiskalari ez aurre egiteko, kontzientziazio lan bat egiteko jendearen aurrean, zergak ordaintza ez dela goza, txarra, niretzat gustatzen, baina beharrezko gauza badala, gauza egitetzeko eta gizarte aurrera hartu bat egitetzeko eta gauza handak egitetzeko. Horun pixka kontzientziazio hori egiteko, jende batekin hasi behar zuen lanean eta gurekin hasi da, erakunde ezberdinekin. Benetan, kontziente izan behar dena da gu danon esku daola. Gu danon esku daola iruzurrai aurka egitea. Ze bukaeran ez da bakarrik norbeak ez egitea, baizik eta baita ere da gaitzestia. Ze askotan ez geana konturatzen da eta hori sektore pribatuen askoz garbile ikusten da kompetentzi desleial badala. Bukaeran nahi badeu benetan sektoriek behar dan bezala kompetitibo izatea, behar dan bezala tratamentu edukitzea,
behaiek die lehenengo interes hauek. Hori hasieratik ikusi debe, eta nik uste garrantzitsu dela ez bakarrik sektore publikoe erronka honen barruen egotie, baizik eta baita ere sektore pribatu. Batipat orain azeran kontzientziazioa da. Gero ja dira gero eta gehiago zerbitzu telematikoak egiten ari gara telematikoki, horrekin kontrol gehiago badao zer galorretan ez. Baina batipat azeran kontzientziazio lan bada eta formakuntza lana lehenengo guk profesional bezala eta guk gero erakuste gure bezeroei gauza gondo egin behar direla eta gauza gondo egin da danantzako hobekuntzak horreko dela. Eta gero baita da askotan gauzak egiterakoan foruguazunak gurekin da zuzenean harreman zuzen badakau, ez? Eta askotan arauak aplikatzealakoan oso subjektiboak izaten dira, nola aplikatu, nola egin, eta amendakau bai foruguazunak eta bai gure bezalako erakundeak gauza zuzen bat, gauza ondo egiteko, haiek gugen galdera egiten dizkiogu, eta haiek eratzun zuzen bat ematen digu gauzak ondo egiteko. Batzutan egiten da gauzak egizki nahita, eta bestatzutan ez jarkitu ezuna, eta hola mintzat zuzenean dakau ogazuna eta holako jendeakin autonomoak eta enpresakin da lan egiten duen aholkularitzak bezalako egin, linea zuzen badago. Bukaeran da akordio bat, akordio zabal bada, eta akordio zabal honetan benetan egiten duna da bakoitzen borondatie eta bakoitzen konpromisue jarri. Ze konpromisue di horiek? Lehenengo, elkarlanekue, hau da, komunikazio bat egotie, eta bukaeran gaitzespen hortan laguntzi elkarri. Dauden mejorak edo leizken mejorak baita ere indarrien jartzia, eta bukaeran alkarri laguntzia. Guk nahi deuna da behaientzako fiskalitate aldetik gero eta errezago izatia, eta guk behaien aldetik jaso leikeuna da baita ere informazio hori, kultura zabaltze hori, eta bukaeran elkarlan horrek dudaik ez dauket danoi launduko digula erronka hortan aurre egiten. Borondatea batzu badute beste gutxi, baina nik usten dut pixkanaka borondatea badagoela. Nik usten dut oindala urte batzuk asko hobeto ikusita zaola gizarte mailan iruzurra egitea eta jendeak pixkat horregatik esan itezuela, eta oin ari dela pixkat hori kontzientzi maila hori jendea hartzen iruzurra ez dela egin behar. Egiten da, eta hori karbideo egiten dela, bai goikoak eta bai beikoak. Baina ari dela pixkanaka jendea kontzientzatzen. Ondik gene, bai eskolatan da besten ari da baita gauza egiten da, gur baino gehiago nik usten dut datoztenak egingo dutela hueto. Beti lehon gaba, foru guazunak zenbat harremaintak gehiago dauzken jendea kontrolatzeko, iruzurrare gutxiago izango da, hori seguru. Ikusten da baita leku guztietan ikusten da. Bai etxean, faktura bat egitakoan, ikusten da goikoak, ikusten, hala da. Eta ez zuen ala izen behar, berez. Danak iruzurra gutxi egin behar genuen, danantzago mejora izango zen. Gauza gehiago izango ginen zen, baina ikusten da bai egunkarietan, telebistan, baina ez dan bakarrik. Kaleko iruzurra nik uste badagoela hondik. Nik ez nuke esango ohitura zabaldu danik, nik uste dut azkenengo urtetan pixkanaka jun gehala eta pixkanaka kontzientzia hartzen guezela zein garrantzitsu edan edo bestera batea esan da ze kalte egiten duen. Ikusten ari geana da korrupzio kasuek eta horrek egile da ez dula laguntzen, baina nik uste dut iruzurren aurkako borrokan bai eman ditugula pauso batzuk norbeak ez zeite aldea. Oain eman behar duen pausue da urrengue, hau da, gaitzestie eta ikusten badeu esatia. Orduan, hortako niretzako errezeta importantena da kontziente izatie ze mina egiten duen. Hortako jakin behar da gauzak nola finantziatzen dien eta ze kalte egiten duen. Hori ikusten maizu, nahiko erreza da gero kontziente izatie zuk ere lan inbertzula. Danona. Bukaeran guretzako apustu bat lehenengo egunetik apustu estrategiko bat izan da, baina hau lehen esaten nuen bezala edo hasieran esaten nuen bezala gu bakarrik ez dugu lortuko. Horregatik jungea bai kultura zabaltzea umeengana, hau da, DBH-ko ikasleengana, erakusteko gauzak nola finantziatzen dien eta ze kalte egiten duen iruzurrak. Ze askotan ez gara kontziente egunero erabiltzen ditugun zerbitzuak nola finantziatzen dien, eta kontziente izan behar debe baita ere, bai sektore pribatutan, bai sektore publikotan, eta danok, gizarte osuek, hau danon lana dela. Eta ez lana bakarrik, danon erantzukizuna baita ere.
Ni optimista naiz. Optimista naiz, baina nik uste dut izan behar deulako. Ze bukaeran gero eta behar gehiago dauzkeu, gero eta tensionatuak egongo ia gure diruek, eta beharrezko edeu, egon leizken iruzur poltza horiei aurre itia, eta danonganako exigentzi hori danok iotzia. Ba ez, garrantzitsua da iruzurran kontra egitea eta ez egitea. Egongo ala zaila da batez egotea, baina bueno, nintzetik iruzurran kultura kentzen bada, ja lan handia egin dago da. Beti ongoa bat ematea egiten du. Baina bueno, oinarte ni uste kultura ondara, no? Gordula kultura iruzurra egitea gauza on bat, o bueno, jardatu egiten duen bat izkatetaz, ez? Oin uste, ja, izkatorri aldatu da. Erronka estrategiko edala, baina baita ere danon erantzukizune eta danon lana dela. Beraz, erantzun kidetasunez itzengo nukenik iruzurren aurkako borrokaz hitzeten dut. Esaldi bakar batean Emaus definitzea ez da erraza. Nolabait esateko, fazeta asko duen olako globo bat da, nolabait esateko. Nik esango nuke lehendabiziko kolektibo bat garela. Oso kolektibo anitza. Mota guztietako, ideologia guztietako, arraza askotako, erlijio askotako jendea biltzen duena. Bueno, guk egiten dugu Nafarroa osoan bilketak, zer biltzen dugu etxe batean dauden gauza arruntak, altzarik, arropa, etxe tresna elektrikoak, orgailuak, telebistak, apaingarriak, guzti hori biltzen dugu, eta hortaz aparte, jendeak ezagutzen du pixka gutxiago, baina ere egiten ditugu beste bilketa mota, adibidez, Beira Aldezarreko tabernetan, Pila zenbait dendetan, papera, beste bilketa mota ditugu. Urtean 10 milioi kilo inguru, osotara, eta zara ekartzen ditugu gauzak, albada konpontzen ditugu gure dendetan saltzeko eta berrera biltzeko, eta ezin bada birziklatzen dugu. Gutxi gora bera 83% errekuperatzen da. Bai berrera biltzen edo birziklatzen. Gero beste alde batetik, Emaus espazio edo denbora, ez dakit nola ditu, aske, autonomo, guk antolatzen ditugu gure barneko legeak, gure barneko arauak, aldi berean espazio aski malgua etortzen den, normalean hemen Emausen elkartzen garenok zailtasun handiak ditugun personat baikara, aski malgua persona horiek dituzten beharrei erantzun ahal izateko. Emaus proiektu politiko, soziopolitiko, deitzen ahal dugu, da, kapitalismotik kanpo bizi daitekela erakusten duena. Hori ere garrantzitsua da. Bizi esperientzia. Ez dakit ongi ulertzen den gazteleraz, esperientzia vital esaten dena. Benetan hemen neurri batean bizitza uzten duzu, bizitza aldatzen dizu hemen aritzeak, hazkunde personal eta kolektiborako eskola bat da, nolabait esateko. Taldeaz herrialde ezberdinetan talde ezberdina daude, baina Nafarroako taldea sortu zen 1972an. Eta nola, Barainain, gaur egun Barainain den zonalde horretan, hijitu familia batzuk bizitzen egoera oso txarrean, txaboletan, eta orduan Iruñerriko gazte batzuk hasi ziren voluntario modun, erabaki zuten hori ezin zela horrela esan, lagundu behar zutela, familia horiei lagundu, orduan egin zutena zen, Iruñerriko jendeari eskatu, erabiltzen ez zituzten gauzak, egin zuten horrelako bilketa erraldoi bat, eta dena elkartu eta salmenta erraldoi bat prestatu zuten dirua lortzeko. Diru horrekin egin ziren Etxeberriak, familia hauentzat, gaur egun deitzen dena Poblado de Santa Lucía, ez dakit ezagutzen duzuen, Barainain inguru horretan. Orduan hori izan zen ekintza puntual bat, eta gazte voluntarioekin. Batzuk ezagutzen zuten Emaus. Eta, pizkanaka sortu zen hemen lehenengo taldea,
Emaus taldea hasiera batean bizi ziren Mendillorrin, hor ez zegoen ezarrez gaur egun bezala, etxe txiki batean zara Villa Simona, eta 12 bat lagun, gehiengoa gainera gizonezkoak, bueno, danak gizonezkoak. Eta orduan hor bizi ziren elkarrekin, ez zuten ia ezerrez, baina bueno, bizi ziren hor, eta hasi ziren gauzak biltzen, eta hori bere bizimodua bezala, bere bizimodua bihurtzen. Gure mugimenduak lau zutabe nagusi ditu. Elkar bizitza, harrera, badugu lana, lanak autonomia ematen baitigu, eta elkartasuna, azkenengoak. Helburu nagusia da, lau zutabe hauek momentu bakoitzean kontuan harturik. Zein gauden hemen, ze jende mota gauden hemen, esan nahi dut, horrek alde batera edo bestera eramaten aldu, zein egoeratan gauden, esan nahi dut, zenbat lagun ari garen lanean, ze egoera ekonomikoa dugun, lau zutabe nagusi horiek praktikara eramaten saiatzea, modu batez edo bestez. Jendea geroz eta gauza gehiago ditugu, danok, orduan bilketak, pizkanaka lan gehiago zuten, bilketa gehiago, orduan. Alde batetik, 85ean etxetik aldatu ziren, gaur egungo etxea beltzuntzen dugu, orduan aldatu ziren Mendillorritik beltzuntzeko etxera, 85ean ziren 28. Eta hor bai, 80. hamarkadan eman zen saltu oso importante bat. Proiektu bat egon zen, diru sarrera bat, eta 2 urtetan 30 ziren, eta pasa ziren 80 izatea. Hori izan zen, zara onera etorri ziren ere, hasi ziren bilketa asko egiten, eta horrek suposatu zuen ja ez zirela denak elkarbizi. Noski, gaur egun gure etxea dugu, beltzuntze, baina ez gara, gaur egun 200 piko gara, ez gara denak elkarbizi ez, baina mantentzen dugu etxea. Orduan, 80etik ona izan da pizkanaka, bilketa gehiago izan, lan gehiago izan, orduan enpleo gehiago sortu. Hasiera batean lortzen zuten dirua, 80. hamarkadan imaginatu, etxean behar zituzten beharrak ordaintzeko, eta gero beraiek kontatu dute egiten zutela horrela, pixka batxo bat bakoitzaretat. Eta pizkanaka 80. hamarkadan hasi ziren kontratuak egiten. Pizkanaka, danak kontratua egin arte. Orduan gaur egun ez ditugu voluntariorik. 220 lagunak kontratatuta gaude. Krisia, gizarte mailan, krisi ekonomikoa izan den bakoitzean, eta beharra handitu den bakoitzean, Emausek erantzun egin du jende gehiago kontratatuz. Gainerako toki guztietan despidoak suertatzen diren bitartean, hemen beti ahalegin berezia eginda, gure neurrien arabera, ahalik eta jende gehien kontratatzeko. Gure lanetik bizi nahi dugu, eta horrek badu plasmazio konkreto bat. Subentzioak egun aurrekontuen 7% besterik ez dira. Gainerako guztia bestelako kontratu motak dira, baina gure lana da, horret esateko. Orain dela urte batzuk subentzioak 10% izatera iritsi ziren. Orain aldatu da egoera eta gutxitu egin da, baina hori adibidez beti maila txikian. Lehentasuna ematen zaiola pertsonei eta ez dirua irabazteari. Guk hori esaten dugu eta egiten dugu eta koherenteak gara, adibidez hemen danak soldata berdina dugu. Bakarrik 2 soldata mota ditugu, ordu kopuruen arabera, eta inork ez du hemen dirutza irabazten, orduan lortzen dugu dirua adibidez, beti da enplegoa sortzeko. Saltzen dugula gehiago edo kontratu gehiago ditugula bilketak egiteko, perfecto, jende gehiago kontratatzen dugu. Eta hortaz aparte beti guk esaten dugu, hemen printzipioz bakoitzak egin behar duena bere lana alduen hoberen. Bakoitzaren 100% izango da ezberdina, eta hori errespetatzen dugu. Ez da exigitzen, nola produkzio bat denentzat iguala, Elkartasunak ez du zer ikustekorik dirua 3. mundura bidaltzearekin. Horri guk akzion solidaria deitzen diogu, ekintza solidarioa. Eta zerbait erabiltzen dugu horretarako, baina hori ez da elkartasuna. Gure elkartasunak ez du zer ikustekorik aisialdiko elkartasunarekin. Eta ez dut esaten hori gaizki dagoenik, ongi dago, baina gure elkartasunak ez du horrekin zer ikustekorik, bestelako elkartasuna da. Bizitzarekin, bizimoduarekin lotutako elkartasuna da. Adibidez,
gu geuk erabakita, astean 32 ordu terdiz egiten dugu lan. Zergatik? Horrela, jende gehiago kontratatzen alda. Benetako elkartasuna behar duen jendea kontratu ahal izateko, bertziklatu eta berreskuratu egiten dugu. Erregaiak, lehengaiak agortzen ari diren garai honetan, kutsadurak planeta itotzen duen momentu honetan, berrerabiltzen eta berreskuratzen, berziklatzen aditzeak badu elkartasun zentzua lurrarekin eta bertan bizi garen, ez bakarrik personak, baizik eta bizidun guztiekin eta urrengo belaunaldiekin ere bai, alde horretatik zentzu elkartasun ekologikoa, nolabait esateko. Gure realitatearekin eta gure bizitzan benetan eragina duen elkartasuna, bizi elkartasuna nolabait esateko. Hori elkartasunaren zati bat da. Elkartasunaren beste zati bat litzateke egunerokoan. Eguneroko elkartasuna. Eta horreki esan da, elkar hitzaren variante guztiak erabiltzen ditugu askotan. Elkar zaintzen, elkar zaindu eta maite egiten dugu, gorrotatu ere batzutan, baina azkar pasatzen zaigu, elkarri laguntzen diegu, elkarri ematen dizkiogu musuak, elkarri ematen diogun herristan, behar izan ezkero, eta ez bakarrik arduradunok langilei, baizik eta langileek arduradunoi ere ematen digute behar izan ezkero, elkarrekin kargatu eta deskargatu egiten ditugu kamioiak, elkarrekin mugitzen ditugu gauzak, elkarrenganako errespetu eta adeitasuna funtsezkoa da, hemen errespetuz tratatuko ditugu denak, eta alden neurrian adeitasunez ere bai, eta alderantziz ere eskatu eginen dugu. Beraz, elkarri, elkarrekin, elkarren ondoan egoten gara tarte guztian, elkarrenganako eta elkartasuna. Eta hau dena zergatik? Pues azken finean, elkartasuna ideologia politiko bat delako. Orain dela ez gehiegi irakurri nuen, elkartasuna dela maitasunaren praxis politikoa. Oso esaldi ederra, iruditu zitzaidan, eta nik uste dut ahal dugun neurrian, dakigun neurrian, gure txikitasunean, hori dela, gure elkartasuna. Horrela ulertzen dugu guk, nik bai eta uste dut orokorragoa dela, horrela ulertzen dugu guk elkartasuna. Elkartasuna maitasunaren praxis politikoa da. Luzio Tabarren hitzekin amaituko dugu gaurko saioa, elkartasunaren aldeko saioa baita elkarrekin. Elkarrekina eguneroko borroka duten beste norbanako eta taldeekin izanen gara datozen asteetan ere, eta orain artekoak ikusi nahi badituzue, sartu amaika.eus webgunean.